Gure naufragunamenturik aurrera darrai. Gaurkun Tururutik ona. Kaioaren ara etorri bikori arraun. Bertan, hainbeste izuste guiko dabe. Batzuk onak eta bestik ez hainbeste. Hombre, korreo! Eta aurrean daukazuen irlara abiatu, kaioaren ara. Jo guai! Ondo. Baina Zurinek eta Josebak lehiaketan jarraitzen dutela ikustean... Gerra emara batuz, así que... Berain problema da, eta gurea. Goetxako beto. Aixo! What? ¡Qué fuerte! Ez dir zorion du rollo, zelako posaz, ez nuen sentitzen, bez, osea... Bikote barrixek gainetik kendu nahi badabe, gaur eukiko dabe, aukera paregabi. Nun, gure abordatzit. Ezin da barrikaik ikutu, Eta sokaipe! Apaitu bat! Mikel, eskerretara! Mikel! Ezin da, Mikel! Mikel, osta behatzen mazu, kanporatua, Guzti hau eta askoz gehiago gaurko saioan. Naufragoak, ongi etorri, 5. atalera! Egunon, nahiko gondo egin dut da, Egunon, bai. Moskito pilo bat dauz gaur. Hori da gauzea, bueno. Guk super ondo egin degulo. Gainera, nik ez naiz moskitotaz enteratu sartu dut ere burua mantaren azpian, así que super ondo. Haze gaua zaize, uste izan dela, nik pasaitu dela hemen lau gau, okerrena, sin duda. Aizea zan, batzatzen nintzen pixa itea eta eskera ematen ninduen aizak uretara. Botilla. Jo, tío. Bagoaz, batera, Hombre, korreo! Josebak esan zian, beste irlara erolako bat iritsi zala. Beste urratz bat eman duzue abenturan. Hartu zuen baltsak eta aurrean daukazuen irlara abiatu, kaioaren ara. Kaioaren ara. Ara, izango, Aurrean. Hori da. Ja, hirugarrena hori da, Zautzeko goza, a ber. Gauza guztia jaso. Gauza guztia jaso, etapa berri bat daukazu ezain eta zorte. Jo guai, ondo. Nire kasuen ez dakiz pasuko dan. Zer nik ez dakot baltzarik, nik ez dakot kaiukarik. Etorrean zara igerian, Zuokaz, bai. bai. Si. Nahiena txalupa hartzukot, eurek ez badu hori erabiliko, nintzako txalupa da. Dago balsa bat, han dago beste balsa bat iteko. Osea, erdizka materiala edo inda. Supongo inbarko dugula, eta pare bat arraun bat daude, así que... Ez du nahi, beste balsa bat hartu. Demora guztien, zabitana bat direz, intokableak nintzako ja. Eurei esker, egon nintzen gero beto, etorri zineten zuek eta medikoa. Así que, euren gatik edo zogasora emango nuke. Bitu ze ondo jinde da, bitu, gordela ze ondo dago basetan. Lau perfect. Jauzi alnaz, eraso oso torpea be bai. Osa, danatarik, seguramente jauztera zera, joaten jatara txalupea toma por saco. Zuk uste batea konpetituko dugula? Bai, ne uste dut. Bai. Bueno, espero baetx. Ez dakit, nola ilargi bakarka da bilen, igual, gure bai bakarka, ez dakit, Gauaren ara, bihurre motozta izena. Arena nahi asko ez jata guztotan. Así que, a ber zer ondo egin gauza. Kaio arena, zuganagoaz. Oida. Ja!
villa berri bat. Bai, aber non dagoen ura. Hori de bila inberko jau, ez? Ja, itxarotzen, ja. Ez que zagarrazko daude, Bana ingo deu. Bana ingo deu. Hombre, hostia. Bitu. Piña! Venga. Leon. Ari bai. Eskerrik asko. Eskar. Zagarran lehenengo euskadia da. Soinu. Hola, no meto, Gaina burrezko. Oso gozo. Bakarrik utzi dutena zagarrana. Gutxi gara. Kostata baina. Gauden ikuste pixkat. Itxoiten aberroain ze. Ez dakigu jendeik egon goen edo den. Ointxoetan, berdin dozta, badauz edo ez. Eramango ditugu gauza kanpalekura? Nazkarra da moditza. Baina nabil pretzetan hau da demora guztien azela un lasta da nantzako. Eta demora guztien behar dut laguntzaren laguntza. Zain nago euren zain. Zain getu joan berda bere gartagaz eta hain etorri da nire laguntan. Eta justu berantzak, Zer ez teona, igual arpegi arraro behaten bate, igual ikusi batzen eta dut gure eskatu, Inger eskaini indozte, baina beste hori igual segun zeinari ez dut eskatu laguntzari. Ez dakite gesturen bat edo ikusi etera, bat eta ino agaz ez naz konpontzen ondo. Ingeren laguntzaren zain. Baltza moitzen. Ez dut naizela Mikelekin joango baltza mugitzera leku hartu nahi dudala. Ez da zertzarri. Ez hartu kakagun guztian mesedez, nahikoa daukagu benetan eskenagoia kokoteraino, tio. Dirudi dela dena txarra eta gaudela txarto eta gaude dela hostia. Gure artean. Eta denbora guztian, zesan duzu? Esan dut, ez naizela Mikelekin joango lantzaren bila leku hartu nahi dudalako hemen. Esaten dudan edozer gauzari punta atera atxera. Arazoren bat badut, esango dut. Eta ez dut izango arazorik grabatzeko. Baina ez badago inongo arazorik ez eragin. Bale? Ez dut zugu berrik esan dut? Ni bakarrik esan diot Mikeli, eta ni esan errepikatzen dut, hombre, lehen bezala, bat, zer, jode, pues ikusten da. Uste dut, esan diot Mikeli, gero joango garela baltzaren bila, gain hartuko dugula lekua. Un dia. Nik uste... Gogorra muten du bai, Dauka... Bai, landarea diezonek pintxugunak. Eta adibeztu izan bakarrik parte batean zuten, hemen irla guztian daude. Da hortik ez. Bestea dia, Bai. Batxa, pipa me bar dute. Kaixo! What? ¡Qué fuerte! Epa peña! Ez gintuzuen espero, Eixo? Ondo? Batxa! Zorionak izan da. Eskerrik asko? Ke guai ze gogon ezan zuekin egoteko berriz, Ez dakigu batea goazen oz goazen, suposatzugu baiet, bikote gehala guain, baina berez ez dakigu, Osea, suposizioa. Bitzako bikoterik ez da binen behar Beste egun bageio. Beste bikote bat etorri da. Da zebez, las buenas y las malas. Gurekin. Ez gintuzten espero, eta hemen gaude, eta listo. Bi lehiakide gogor dauzkate bain, eta gerra emata gatoz, así que... Molestatu bazaie, berain problema da ez da gurea. Goetxako beto. Ez diz hori endurro jo, zelako posaz eski zuen sentitzen, bez, osea... Eta ez aitateratzen faltsua izatea, orduan da, como, bueno, vale, ni nahiago dute ez egote. Ez
bederatzi. Osea, nahiago dut ja, geratuko bagina, 3 bikote. Orduan, egia esan da, igual geratzen da itxusi, baina nahiago dut ez agertzea beste. A ber, eske, jode, baina eske ez dugu ikusten aurreratzen dugun. Momentuz bi bakoitzek ere ikusiko da. Oin fruta gehiago banauet, eta pareja bat gehiago, orduan konpetitzeko jende gehiago, orduan Ba, eta azkenien, eta guk Joseba bialdu genuen, azkenien pareja o bikote indartxuna zalako, ez? Hoietako bat etorri zaigu, orduan beste pareja potente bat, ez? Bai. Baina, bueno, ikusiko dugu. gu gurea, gu gurien da listo. Bai, Ez da bai. bestei. Ez dago intimitaterik hemen, mesedez. Hilaro bikote zoriontsua izan, ondo kasi. Pareja hona egiten dugula baino. Da igual ja ez gara infuertea eta ez gaituzte nominatuko. O igual bai, eta zara. Igual bai. Hemen ja, afrodisiakoa ja. Hori esaten dute edo? Ba, ezakit, zuze esaten duzu. Ni ez du sentitzen ez ere. Ni un palpito. Palpito. Aga, txarto. Ez dakik gaixorik etorri nintzen o lo que sea, aizea gaitxik, monkos petetan nau, belarrizeko mina bai daruet egunero. Azkenien urak be, niri beldurre edo emote ozte, agobia egiten asko, da, ez dakit, da. Igual, hasiera baten, banekien noran etorren, baina, ez dakit, hau errealitatean golpe bat izen da, igual, ni honetarako ez dut balio, da, Xabi oso gai ikuste dut, da nik Xabi gurot apoia, da, ni joan behar banaz, bera hemen ondo egoteko da esperientzia hau bizitzeko, ni hola nengot, ze ez dut gure bera inora erun, hau esperientzia berak ez dau galdu bian. Esperientzia brutala egin da, eta... Ez sé. Bena handiz esaten uzkat hau. Baina ez zio gehiago. Ez nabotu. Sentitzen du benetan. Oso hau sentitzen naz, da... Osea, Xabi ez du gure arrastra unigaz. Osea, duen nire partez abentura hau amaitzu da. Saiatu naz, baina ez dakit agobio piloa deko, gaitxori nau, zio gehiago, da espero dut Xabi gelditzea, ahal izetia gelditzea hemen. Barkamenak eskatzen dutuet, benetan. Ze atxoko, bueno, atxo zuek aukeratu zozku zuen guri, da benetan sentitze dut, baina dana mondut da ezio gehiago. Da hori, así que placer, vale, gente. Te quiero mucho, Madaki. Voy a hacer, voy a hacer. Esa lista que un niño ese momento esperatzen sabes. Samen gauza, así que se me toca la guay. Orain abentura izango da askoz gogorragoa, egun ez direlako, eta jo, hori. Osea, txarrago izango da, ja. Joder, pena hundi da, porque emate jo bizitasun bat Bai, geuri eta nahi. Osea, mutila alako, jatorra, saiatzea pila bat, barre guri emate izu. Ja. Geratuko zara? Vale, noski baietz, tio. Hori nire kasuen igual ona da, ze Xabi geratu alba da, ze berak esan dau, aukera emoten badotxe zue ona hemen geratzeko baiez geratuko dela, osea, gehizan alda ona nintzako, ze gehizan alda nire bikotea igual, ojalá, ojalá. Ze bikotek agon bergara eta naur demora guztien bakar. Osea, nintzako hori da tortura mentala. Bai, txin, diruaren hotzak. Aresek ematen dit maitia, bihotzian poza. Eta Drake, Barba Negra edo Morgani zer ematen zien poza, inguru honetan 250 itsasontzi hondoratu baino gehiago daude. Guztiak altzorrez beteta aurkitzeko
gai izango zarete? Urrea aurkitu beharko dugu. Uretako proba bat. Edo lurrean. Lurrean igual baita ere. Bale. Igual eskagatzen altzorra bilatu, Zer baikol? Dozen lekutan egongo dira enterrauta. Bai. Bez? Ez dakit brujula batekin edo zerbait izango. Uste? Orientazioa seguro, Orientazioa, lurrean edo itxasuan. Takigu. Interesanti emateu proba. A ber, hola emateu orientazioko zerbait izan behar duela, altxorran bila bezala, A ber, altxorra interesanti da. Ojalá. Orientin bada, pues bueno, brujularekin edo... Zigaltzen gara beti kotxearekin, osea... Ni jartzen dut piloto automatikoa eta goaz, mira, eske... Hau dago, pena bat zabi gaitzik zeu probia ez dakit. Zelan izango da, baina ez benetan. Osea, nahiago dute zabik berean motia, zen nik ja ez dut ez mota. Naufragoak, etorri hemendik! Bueno, egun ondan hoi. Amengaz, beste irlabarri baten, beste pausua gehiagoa lehorreratze horretan. Bueno, sorpresa berri bat aurkitu ez zue behintzat, Hori ona. Frutan eta erratitzu, ez? Ez. Hauena berria naiz. Frutan ere ondo dengo Hau baina hobea. Ni pentsatean ona izango zala. Sorpresa, ja. A ber, guretzako txarra, eurentzako ona. Guretzako txarra, jende gehiago dago hemen. Gaur ez da izan sorpresa ona, baina bueno, atzo esan zendunakin, atzo nahiko negarrez erunkitxut ez. Kabila hori ataten, injustu zala. Zuek ez izenduela boska horien. Ja, horrela da. Badirudi ondartxak olatuak eroten dituela eta berriro ekartzen dituela eta ni pentsetan eban ja libratutan geudela Josebataz eta ondino hemen jarraitzen dugu, así que bueno, gaur azkenengoa edo geratuten da, ja bidaltzen dugun etxera benetan. Ta Xuan. Hasieran kriston sorpresa hartu ez, azkenien bilekin ondo emate gea. Ero pentsatzen hasita, joder, beste oztopo bat gehiago, ez? Nik sorpresi hartu, ikusi dituten nahi ama, eta petet berriz. Nei izan diate muturra okertu zula ikusitu zunean. Nahi gabekoa igual. Joseba Zuriñe beste harrera bat espero zenuen, edo? Una iristeko jazaude hemen, hainbat baten beste berriro bueltan da. Behaientzako ere nik uste buruantzako ere. Guri gertatu zaiguna, igual besteei gertatu alzaie, eta igual bestea banatzea asko zeagoa da. Eta hori igual ari da pentsaten hori galduzten ezkero, gertatu Bueno, atzo boskabila jaso zenitun, orduan hemendik aurrera igual mendekoa pixkat hartzeko guakazu, oze? Saiatu beharko, ez? Gaina hain Zuinegaz harreman oso nahi dugu, egon gara gau osoa izketan. Oso bikote potentia zeatela iritsi zait, oso kompletuak. Beraz, nik uste danok horretik aninduela. Ondo baina, hori. Orduan kontun hartzekoa da, gora etortzeko ere bai. Bueno, Joseba, zu animatzeko, torri pixkat, eta gauzateak utziko izut. Sorpresa txiki badakatzutzako. Epa, Jose. Ni ban hau dutxauta eta gana. Hemen oso ondo nago, baina bakizu zugaz egon nahi izango nukela. Ni hemetik bakizu asko maite zaitu dala, etxean bebai, zeure emazteak eta umeiak bebai zeure kontu dauz. Orduan indaro guztia zutxako, benetan heldu zaitezkela, irribarregin beti, eta, bueno, finalaino, benetan ikusi nahi zaitut, bale? Venga ba, eutxi gogor, Agur! Bueno, zer? Hau ipini igual jokoa irabaten doan, Gerra, ez da, Joseba? Izan guzti izan diet, eskerrik asko. Eine harla zai. Eta askorako balio izan dizu orduan, Bai, berak berdina esan zian atxo, beragatik irabaztea, eta saiko naz. Bueno, orduan bete anaiak esan dakoa, indartxu, eta jarri zure lekun Zuriñekin, eman egurra. Oso ondo Joseba. Eta isilik daudenak, Naba, Xavier, zer dakazu ez zuek esateko, zemuz? Egun honetan hori, hasieratik gaixorik egonaz, dana mondot, naizta dana emon ezin izan dut buru altxau, saiatu naz, da, bueno,
pro guztitan, dana mondot, baina gaur naiz eta goizien altzau da animo egiten dau, ezin izena ez animau, lehertuta nau, aldu namen kantzauta, jena jarri errespetua gaitik, zuen gatik. Ontsa ziga baina, abenturi ontsa egazu hortxe eskutan eta ontsa zigarrita. Eskutan eukiot, baina soltan giot, gure barik, zutagot, ez nagonturatu da niretzako abentura hau, ona joeldu da, pena askorekin. Xabi, bekarrek guztiarren. Xabi, zuk zeo zer esateko horrekin? Asko saiatu naz animatzen, berak badaki, egun guztietan eukin dau berak buruen kantzautan hau banoie, eta lan dabe jarraitu dau, gaur goizetik ja ikusiot, indar falta sekola. Eskertze dutu ez zeuei da ekipo guztiai, baina onain heldu naz. Nik asko ezagutzen dut eta badakit momentu hau heldu dala. Eta ni beberekin joan behar banaz bajumbiko naz. Azkenin bero osasuna nahiago dut hemen jarraitzia baino. Baina nik jarraitu gure. Orduna azkeneko hitza da oantxe ematen aizeana? Bai, eskertze dutu eta nahi, ekipo guztiei, aukera hau emotia garre, zeuei be animo, topera bizi hau, ze hau kriston esperientzia da, eta mila esker benetan, Bueno, nada, erabaki ezu, honean joan jaitu da zure abentura orduan. Gerarte. Agur naba. Aio. Decepzio handia daukat Xabi hemen bakarrik izteagaitik, anai bat moduen maite dela. Beragaitik dana emongo nebala, dana mondot, aurrera segidu topera emoten, zeu izaten, da burua gora beti, da irlak ez irabaztia ni moduen. Así que topera, Xavier. Gaur daki xomorun, ez da bordai bat ikusten zue itxaso zabalau, bostun bat galeo jongori hor, piratenak eta altxorrez beteta, eta bakixo hau piraten itxaso zabala izan zala, urte pilatan. Bikoteka bakoitzak botila edalontzi bat izango du. Banaka, ateako zate hemendikan zuzenian hor daukezuten barrikara, hor izango zue txanpon festa. Batzuk izango dira zilarrezkoak eta bestiak urrezkoak. Urrezkoak 2 puntu balioko eta zilarrezkoek bat. Txampona lortze zuenean, honea buelta hau eta zuen botilarako batu botatzea, ez beste batea, bai. Behin ateatakoan da txampona botatzeakoan, bigarren aterako da. Bitartean, zai geratu beharko da, bai, txampona ekarri arte. Ulertu ezue jokua? Bai. Nireko galdera bat, parkatu. Bakarkako jokua egingo dugu biok edo, ezin, oin bera bakarrik dau, ni bakarrik nau. Zara, ez? Zakit, baina arte ez dezute zer galdetu. Dinot, argi eta garbi, ez? Bikotea izango gara, izan algara. Argi eta garbi ez zuk nahi zu bikotea izan? Ni bai. Bueno, berak ez dakit, klaro. Xabi, zuk? Jokua prestatzea jute zan bitartean, zu ere bai pentsatu inberko zue, klaro. Bikotea izan nahi zuen, zuentzako ona dan, bestien pare dut. Bale, bai, zebe. Berak inda duda bapur bez, bai. Juntaitezkete prestatzea orduan, bai? Venga, Iargi. Pentsatzen, ja naban asuntua alde batera itxikot, ontxe jokuen dau hemengo bizirautea. Eta ez dakit Iargikin jarraitu edo ez dakit proba honetan buseatzen zelan ibiliko dan. Ez dakit ni ondo ikusten az bakarrik egiteko, baina kantzau behingonaz bakarrik egiten badot. Ez dakit Iargik, eskori. Ez dakite Iargi apnea zelan ibiliko dan. Proba niretzat puta mierda bat da. Benetan, putada bat da. Eske, ni apneak egiten, super txarra naiz eta jazta, tio. Beti apnea. Eske, ja nago, super... Eske, ja... A ber, eske guztiak ateratzen naute 50 kilometros igeri egiten, eske... Baina ni pixkat lasai hori bana, komentariok entzun ditut beste bikotekideen artean da batzuk etze dela nahi apnea gehioen, etza jobelako gustatzen, beste batzuk igeritan ez dakibela bezala adierazi ebe, orduan, hori danak guretzako fenomeno etortze zaizkigu. Ja, nik ikusten du perfectamente bajo lagoa, urrazpian,
eta egiten du buze hau super ondo. Ze, inoz ez dut jakin Nigerian eta ikasi dut buzeoan. Eta alde batetik be posten az nabajoen izena, ze justo amnea ez da bere fuertia. Orduen alde horretatik apurtxo bat ligeru hau nau. Duda dekot, ilargik hori, lehen ezautena zelan ingo dauen. Igual berarantzat da kaltegarria nigaz egotea. Zen nina apurtxu bet torpea, apurtxu bet geldoa, ez? Dinot, ez dakit. Ez dakit gerien, nigaz, ni izango naz lastrea berarantzat. Igual froga honetan bakarra bazara eta uretan ondo moldatzen bazara, hobeto. Ze egiten duzu bidaiak, pinpan, kantsatuko zara. Baina, agian zure bikoteri ezaio ondo ematen. Ni froga hau bakarrik egun nuke. Banaka bali mazea prueba hau, oindik eta gogorra, ordon. Junetorri zu bakarrik, nik ez dakit, halko nuke. Naiz eta igeri jakin da, apnea egiten jakin. Gogorra, oso gogorra. Ordon, nik uste hau binaka egitie hobeto. Nik uste proba ondanako, askoto bidala. Naiz eta gaizki eramango bazina. Adibidez, nik nire kasuan igualez. Proba honetan, adibidez, igual nik bakarrik. Azkenean bakarri badaude, hobeto bikoteka eta... Bai, ezaz nekatu hartziren doble. Errane dut. No, ni nago dizioan. Nintzako hori, esan bai ez. Naufragoak, etorri! Bueno, Ilargi, Xabi, ze pentsatu zuen? Bai, batera egotea. Batera egotea? Bueno, jarri elkarrekin. Dagoena. Ilargi urrazpia zelan moldatuko dan, baina, bueno, jolastera torri gadanok kondizio berdinetan gauzoin, eta parekatuta gongo da gauzia, así que ni horrekin geratzen. Orduan gogoratu, bikote hau izango dela abentura guztian eukiko izutena, bale? Abordai hasiko da, lurrek emonda sarreri. Lurre joko dau kanpai, abordai hasten da. Lurre joko dau kanpai berriz, amatxu da. Eta 15 minutu eukiko zue, hau burutzeko. Bueno, aprest, abituko zeatenak. Lur. Bakizue zein dan zuen botella ez da, danok. Ez da ikusiko nik, hori horregatik. Ja, horregatik. Ikusten nahiko profundo gongo diala. Zer izango diala, ondo. Eta aurrekoak eman bali maizkigute. Ba, ez da, erreza llegatuta, bez, Bueno, ze musik ustezu, Nola juntatu minutu hola. Ez dio gerreza. Bai. Ezin da sokari eutzi. Jose bairu aldiz eta ez dutera. Eta ezin da barrikarik ikutu. Ezin da barrikarik ikutu, Eta sokaipez. Vale, Joseba, va, ondo. Zaila dago, Ez da erreza, Eta bat, txampon bat, Vale, Joseba, una! Venga! ¡Ánimo! Ondo! Beste bate bat badator, ez da? Zeintzuk datoz? Aroa dator? Ondo! Venga, basurin aurrera! Mikel, eskerretara! Mikel, eskerrera! Mikel! Eskerrera! Venga, Javi! Zein dator hemen? Naroa eta Mikel. Basuri, venga! Naroa, ondo! Venga, va! Venga, Mikel! Naroa ditu, betorreko gaurrebez. Ditu jarraia. Venga, animau, jabata, animau! Naroa, ondo da, venga, va! Haupa, Naroa, ondo! Vuelta, Marta. Cago en Dios, dale, tío. Venga, va, Venga, Venga, Mikel. Naroa, va! Zure botellan. ¡Vamos, Javi! Ei, Mikel, sartu emida, Ez, ezin da urte. Ja! Orain. ¡Apa, Javi, baiko zu! Javi, emetik, etorri behar zara. Juan, emetik! Zago bata!
Txampona sartu berda. Txampona, Xabi. Zuen botellan, Enmuagaz edaitate, Xabi, Jargi. Venga, ezin da biratu zema daude, venga. Ezin da, Mikel. Ezin da. Mikel, ostai behatzen mazu. Kanporatua, Entzun da, jazta. Venga, Txuri, venga, da! Venga, Andrea! Vamos, Inge, animo! Animo, Inge! Hor, Inge! Suertu Txampona. Venga, Zazer. Inge, oso! Venga! Inge! Pizka bat anagoan, klaruan! Vamos! Venga, Txuri, venga, ondo! Animo, Inge! Venga, Zabata, venga! Venga, Txampon hori! Vale, ya! Ventuago, claro! Venga, Txuri, venga! Venga, apurtxoa gehiago, venga, beste atatuko, venga! Pikotia! Venga! Primerak! Kendu! Ja bakizu nun daude! Lasai hartu egin, bale? Venga, Ainoa, Txampona, Sartu ondo zeure botian, venga. Ainoa. Ya está, ezin da biratu, esan dugu ezin dela biratu. Animo, Inge! Animo! Venga, Inge, guztia, eta oso guztia emo! Orain vamos! Venga! Azkenengoan, Inge! Begiratu! Txampona sartu eta eman betarrekoa. Apurtxo bat aurrera! Tranquilo, venga! Jargi, begiratu bestiak ulartzen dabe! Zer longi? Venga, sartu Txampona eta eman betarrekoa. Da nervio. Ez gain orduri zoaz, bai, eginza. Venga, batera atoz da, segi estutzen. Ja, ikusten duzu, Mikel! Venga, Berri, venga! Oso ondo, venga, da! Venga, Mikel, venga, Mikel, Txampona utzi eta eman betarrekoa. Venga. Venga, Andrea! Bota Txampona. Ez ikusi Txamponik. Venga, Zuri, beste bat! Venga! Mikel, oso ondo. Oso ondo! Venga, Jargi, venga, begiratu! Venga, Andrea! Venga, Zuri, apurtxoa gehiago! Bota Txampona utzi eta eman betarrekoa. Venga, va! Venga, Jabata, oso ondo. Venga, máquina! Venga! ¡Ánimo! Bai, bera. Oso ondo, Zuri, oso ondo! ¡Ánimo, Inge! ¡Ánimo, Inge! ¡Venga! Hau mazurine! Oso ondo, Zuri, máquina! Oso ondo! Venga! Jargi! Zaiatu berriro! Aurrera! Hortik ez! Baino! Venga, animo! Bada, torza. Ogoratu bikoteak hemendik, asko da jokun. Asko da jokun. Lasai, Aino, lasai! Arnau sartu! Tabera! Hartu tabera! Ez que ez da llegatzen azpira. Venga, Aino! Ondo! Venga, Jargi, aurrera, mesedez, beste gauzen lekuan! Bestiak dauzen lekuan! Bat! Hola, Aino! Azken nadie, venga! Jargi, kurbelara, joen! Venga, bost! Aurrera! Jargi, aurrera! Inge dauen lekue! Hau, Painoa! Venga!
recupera, lasai! Lasai! Hortik Ilargi, aurrera! Apa, Ainhoa, oso ondo! Venga, hola, betaurrokoak eman. Apa, Igetzu, noski bat! Venga, Xuar! Oso ondo, tira! Venga, Ilargi! Ondo, Joseba! Ez da, agobio bitetan. Venga, Ilargi, hortik dauz, hortik dauz! Venga, Inge, behamen dato. Hortik dauz! Ez ailegatzen! Apa, Inge? Oso ondo! Kasuni, venga! Venga, Ilargi, aruntzau! Aruntzau! Aruntzau, Ilargi, aruntzau! Hortik dauz, ikusten Xabi! Kupelara juen, venga, mesedez! Ilargi, mesedez, kupelara juen! Ara! Ondo, Xuan! Venga, Jatu! Ez esan buruak inezet, ze aldozu. Aldozula, joan kupelara eta kupelatik jarraitu. Saiatu, Ilargi, venga, saiatu! apur bat gehiago. Birriten saiatu, egunaz, eta birriten geratuaz, engantza haute, algetara. Ilargi jarraitu mesedez. Bukatu, jokua! Ilargi jarraitu. Ez dutara jo. Venga, Xuri, bat, hartu bat! Venga, Sase! Ilargi jarraitu mesedez. Dios. Qué rabia. Bildo, No, berriro, es que no, berriro. Ilargi entzun. Badakizu nun dauzen. Badakin non dauzen, sobran, daki. Badakin non dauzen, ez dira eskatu behar. Ez dakit egiten, tío, se nola edo tergiral zen ez da. Qué potencia, sacatu unas igual lautan edo zeikan. Ya nada, me he quedado piten, me quedatu unas a poco, vaya. Es que sin nada. Es, te lo juro, ese es. Hartu arnaz apurtxo bat eta gero saiatu berriro, bale? Ez hau denbora ya, Ez dakit. Hartu arnaz apurtxo bat eta gero saiatu, mesedez. Dale. Ez dagoela ez ebezidatzi eta Ilargi, venga. Osondo, Xuri, osondo! Listo, ezin dia behiratu! Listo! Abordaia bukatu da! Ez, bukatu da! Puta broma, lasuzkola. Ez, zuen lekutara, venga! Aino! Lekutara, mesedez. Hartu zen zapatillak eta lekuetara, venga! Lekutara. Txontxo, guongoa zemen. Pasgatu, tío. Da zai. bai. Aguantau beharko dugu gatibu, eruate oskuen lekuen, eta berrasko aguantatzen dugu. Humorea jaku falta, así que... Ja, baitzet hori deko guzamela. Eta burua gora Ilargi. Bai. Ez bazara ona honetan, ze hostias. Gozik ino marzara. Osea, kontua da... Ez bazara ona, hartu duzu pitza ailegatzen nintzen, oso. Puta madre, oso ondo egin duzu. Makina bat, bera? Oso ondo, oso ondo. Estatekia ondo egin dugu. Rabia. Dena rabia dekot. Ez que ez dakit igeren, nora etorri naz. Eta proba guztiek dire zurezko da. Baina azkenean bidei gehiena egin duten bikatua izan gara, gero ez dakigu rekuentua edo zelan egongo dan, ze lehenengotik pentsatu dugu urrezkoa eta zilarrezkoa diferentzatuko zala kolorean. Claro, baina gero azkenengo momentuan enteratu gara zenbakiagatik igual dala. Orduan geratu gara pizkat holan, zen hibe egonaz bilatzen urrezkoak eta ez aurkitzen. Ez dakit, eske ni osin nuen ezberdintzen, osea, hor azpian. Klar, eskit berdinak zen, Nik ez dut ikusi urrezko horik, orduan. Holan gauz Ilargi, así que ya está. Sentitzen da benetan, Tranquil. Dekot una impotencia, tío. Gaur ez da gure eguna. Edo gafean az, edo
Ez, nire errora izan da, ni gazega honez bazina, egingo zenuke beto. Froga guztietan dana ematen dugu, ikusten da, beti gauz hor lehian, baina, bueno, ez dugu bukatzen ondo. Bueno, hemen gelditxiko espero dugu. Beti esaten dugun bezala be, azkenengoa ez geratutea da helburu nagusia, gaur bez ez gara geratuko azkenengoak. Espero, bai, ben. Pauso bat aurrera da, así que hortan jarraituko dugu. Bai, nina gaizkat bere. Eta jazta. Rabia, tío. Ez dakit, amorru apurtxo badekot nigatik, ilargigatik. Azkenin aukeraketan nire esku begonda eta nik erabakiot bikoteka ipintzia. Eta gaur txarto, 2 aldiz. Doble hostia. Ni egon nau guzture, baina ezke proba guztiak izango dira eurizkoak eta ez naz kapaz egiteko baten ez. Ez dakit berien deko bildurritzazoari. Orduan ez dakit zer egiten duten, gaur berriro ez dakit zer egiten duten hemen. Benetan. Nago zarri nirekin etortzeagatik eta dana berriro. Ez que zer egiten duten hemen ez dakit berien, tio. Eta dekot panikoa itxasoari. Egon ez berriro, Supremo guztieten momentu horregatik etorri nazitzen antz. Ez que itoko nintzen. Ba, ni ez nago guztori ja, nago guzture, baina ni gure joan. Porque, visto lo visto, hemen ez dut egiten ez zaret. Izango norbaiten lastrea, eta penagaz esate dut, baina ez da nintzako. Naufragoak, etorri! Bueno, ilargi ze, nora ezian ikusi zaitu pixkat, zemuz? Txarto, oso txarto. Berri hon nabil pentsetan, emetik joan behar dutela, ze hau ez da nintzako, ze ikusi dozuen ezin hasi zen kapasa baten beze bajetako, eta sentitu duten naz lastre moduen denbora guztien egoten nagoen pertsonalako. Osea, que sabi nire gurruagatik itxingo da gatibu, por ejemplo, eta ez dugu gure diendea nigatik egotea lastraute. Hartu arnasa, ze nik uste danok zaudetela pixkare bai, bukle honian, txarrian, denetik pasatzia dago, baina zure bai gauza honak dituzu, nabarmengatu denak ikusi animau zaitue, Xabi, zure bai animatuko zu ilargi, ez? Bai. Zeu zelan? Ba, momentu honetan sentitzen ez nazela naufragoetako gafea, argi dau, ez dakit. Eta egunok gogoratuko nire bizitza guztian. Ikusi da abenturi luzi dela, amendak hau, ez da, Joseba eta Zurine bueltan etorri di, eta hortik gora beti, bez, jarreri aldala onena izan bida. Da gainea, ez daki hau zema txapontak hauen, eta ontsa zikoa kontaten. Azingo gara, bai. Lehenengo, Xabi, Ilargi, hemen. Kabul bakarra dagoela argi dau. Bueno, baina urrezkoa. Urrezko txampona ondo dago, Bai. Saiakera inda dago. 2 puntu ordu, bai? Banekien hasiera batetik horretan inbertitu behar nebala denbora purtxo bat ikusten aberre kolore bisak desberdintzen ebazen edo eta urrezkoan bila joen. Behintzete aukera purtxo bat gehiago eukiteko. Bueno, ba, Joan da Ainoa. Itxe moduz. Buelta batzuk indizkia behintzet, gero zer tengo anor. Ez astindu gehiago. 5. Gaur eski ez duzu ikusi? Ez, nahi behintzet zaila Nik azeran pentsaet engaina ingaituzula. Bai? Zetana zillerrak ikusten ditun da, nola zillerrak zenbakile dagoen pentsaet, bertan 2 eta 1 jarriko. Eta, ke tramposa pentsaet, porque ez nuen urreik ikusten. Bueno, urrun hartuko deu, Mikel Inge zuek zate, bale? Hartuko deu, beste 5. Galdu denbora asko zenaz, Maria Gobios. Geratzen azor denbora pila. Bat eta 3, ez. Bat eta 3, eta galdu denbora pila bat. Nire errua. Beldurra deko eta ondo egin du. Bueno, ba, 5 txampon, bai? Zeinatako urrengua. Agata, Zeuri? Venga, ba. Gaur ego zuaitzakin bat, o? Eso, nik aitzakirik ez du. Olatuk edo gure utza edo... Bueno, zeo bada, men. Bai. Sei.
Eta zeirak zilarrezku. Bai. Ni behinpi lehenbizko proban inun kagada hori espinita kendu dut, así que kagada horren espinita kendu dut. Eta ni horrekin konten. Horre, zalentzen kristona igual irauzia, Ben, jarraitzen dugu. Ba, guain, Txasel, Andrea, zure kondo? Venga, ba. Bueno, vale. A ver. Hiru, lau zilarrezko. Ondo, nik bizitxoaz batzuk arnazeztuka, Txasel. Ez niri apneak eta gauza horiek, nire talondak gilesak dira, osea oso txartura ematen ditut. Eta gainera, karo, egin behar duzu oraino. Osea, heltzen zara, ja, ni fundida. Oaingoz, jabatan aroa gara jezazte, Bueno, azkena falta, ja, ez? Venga, oazen ba. A berro. Zelan ikusi zaze zeuek? Oso pozik biok. A ver. Bata bestea. Hiru zilarrezko. Hiru zilarrezko. Bat. Urre izan da. Hori bakizue bikoitza gana. Kasu hontan, 5 eukiko gendu zen. Eta azken honekin, 7 beste urrezko bateaz. Beraz, abordaia honen irabazle eta garaie, Zurin eta Joseba, zorionak. Oso ondo, bikote. Hon kanpai mesedez, bikote. Ikutuko apuntu gabe. Gogotxu. Ze aldaketa, bikote, atzo infernun, eta gaur, abordaia honetan zeue garaie. Batezun duela 5 egun izan zala eta gaur izan da. Hemen egunagia. Guztiak iteia, Eta aldatzen da momentu batetik bestera. Hasieratik izan da kriston ilusioa bera ikustea, eta bera ni. Eta egin dugu estrategia oin ondo, eta horrela, bukara arte. Ate handitxik sartu zaze bentsat. Oso. Zuen kontrariuk, beldurra balin bazekaten, ez balin bazien hainbesteko grazila egiten, batez egin gehieta Mikelek igual, arrazoi du, Bildurtzeko moukok zate, bikote polita sendua zatela erakutsi zuen ontan behintzat, eta hortaz aprobetxatu. Segi bide hortatik disfrutatea. Haupa zuen bikote. Venga, pareja. Disfrutatu. Zorionak. Venga. Venga, Oso pozik. Bagenekin gaur dana eman bar genula irabazteko, indarrak berriz hartzeko, hala izan da. Atzo esan genuen bigarren aukera bat eman zaigula, eta aprobetxau egin bar genula, eta nik uste aprobetxau dugula, eta mentxe. Joan, Ainoa, zer, hortxe justu, gaur berin xe, baina gaur ez dugu irabazi. Arriskutik behintzet urruti. Gati hortatik kanpo gelditxo. Azpare urruti. Eta gero, etortze baldin sari importanti etorrikoa. Gu berdin pentsatzen dugu. Naroa hor zetorren 7. bidaiarekin, ez da heldu bitxigatik. Empatean hor egon. Baina aitzakia, baina txaponak egin berdu botian balio izateko, Aitzakirik ez dala. Bai, hemen goatu garrantzitsua dela irabaztia, ze desgastia hundila da, guzkiako hor jotzeu, itzal gutxiak azue, eta beraz... Garrantzitsuagoa da ez galtzea. Ez nio konten, Ni konten nago. Ni lehenbizko gureko horik endu eta ni konten. Bueno, jarraitzu txendo, abentura honekin, gelditu zuek Xabi eta Iargi, eta gogoratu Bixar beste probat egongo dela. Joan eta Ainoa. Ni pozik nau, benetan. Esfortzu handia egin dugu, egon gara hor, 5 txamponekin, Nire konfiantza falta izan da, Bere buruan konfiantza eukitzea, hori nahi dut bakarrik. Justo uretan, ni ez naz pez en el agua. Eski horrela da. Egon beharrean horrain beste pentsatzen, murgildu, izango banitz jasieratik, baina bueno, osea, ikusi dugu beste bikoten parean ibili gara, así que... Ikusita igerile gure punto fuerte iztala, hortxe, danak antzeko, ez? Nik uste nun okerro, bestiek askoz hobeto ibili diela. Nigan urreik genuen ikusten. Egongo zin, ondo izkutauta egongo ziren noiek. Bai. Eske bera txamponak hartuko, zituela banekien. Beste guztiak baino bat gutxiago edo 2 edo 3. Baina, bueno, ez gara azkenak geratu, ez? Badenekin etorri dienak indartsuek diela, ze
bai Andoni eta Zurine pareja zeudenien, nik Andoni debilo ikusten nun Zurine baino, eta bian nahitan bilek ikusten nituen puertiek, orduan puerte eta fuerte, pareja puertiek. Txamponaren beste aldean. Bueno, Xabi, Ilargi, gatibuak zeate, zue gaurkoan. Bui hau zuentzako da, opari. Zuek ez zeate kideak ineongo, gatibuak zeatelako gaingoan, ja ez naufrago, eta animatu. Hemen ez da bukatzen abentura, gora etorri zaitezkete, Ilargi gaur ez da zure eguna izan, baina honek ez du ez esan nahi. Gero eskerrak junta garela nahiko hori saltzeruek. Claro. Xabi, zubak izolan gatibu egoti. Azkenin gatibu izetian da, buruen eukitia ondino bertara buelta gual gaiela. Eta horrek motibauko zaitxu. Eta erabilia esperientzia buru bat Ilargiaz, eta hortik gora beti be. Ez tekigu nik esperantza deko da, nik ez dut galduko esperantzarik ondino, hau hasi bakarrik egin da eta ondino asko deko hemen emoteko. Eta hori, positibo hartu bira dana, oso positibo. Esatin berdeu, hau aurra joa, guain arte suerte aukizue, baina kaso urrukoan, Hori da, ez dakigu. Denbora egazue pentsateko eta segi. Vale. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Kriston bikotea, bai. Hau lehenengo bakarrik eto. Bai, lehenengo hori da. Mila esker benetan. Bira. Bueno, etorri honez. Bai, joder, que gusto. Txau, bai. Gari korrezoko. Lehenengoa eta... Lehenengoa eta espero gu azkena ez izatea. Ondo dia, bai. Bai. Osasuna. Pozik nau, jarraitze dut hemen, baina... Izen die palo bat, gero beste golpe bat, eta azkenien horrek be buruari eragite hotza. Baina ni printzipioz oso indartsu ikusten hemen jarraitzeko eta gogotsu. Gogua momentu zia eta jungo ni honetara tornez. Duda barik, Zurine eta Joseba ez balira, ez bazeuden hemen, askoz geho beto. Hau konpetizio bat da, eta orduan irabazteko gero eta bikote gitxiago badauz, hobe. Sorpresa bat izan da, eta, bueno, ez hain ona. Azkenean, oain daukagu jende gehiago lehiaketarako, eta azkenean da zailtasunak dira. Eta gainera superindartsuak dira. Joseba bueltatzia, jakinta uran hainen ongi biltzen dela, eta ikusia gaur ere bai zeinen ongi biltzen den, horren batek niri pixkoa beldurra. Ikusten leheno beldurra zigutela. Bai. Egin bajoi puntu bat edo eman diela. Ez gu izateagatik, ikustagatik eliminatu batzuk itzuli diala. Orduan, programa honek buelta gehiago magoitula uste zutera gaino. Aitzin dut da. Guaina aztiren. Bai, baina hemen pegauta hau, Nahi dezuna, zuk erabaki. Erabaki hor dia? Hartu, bai da. Zuk hau nahezu aztien. Igual zatela? Dinka, euste nahi naiz? Esplika guan nola nahi duzu? Hoxe, behien da hau altxau gora. Vale, guan zuek altzera. Ez, hola altxau, eta gunea behira. Punta baju hor da. Hori galdetzen nun ba. Horretik izazuka aizinen ezaten nahi, ez Lasai, jartzen dugu alrebez, venga. Ez naz asko modetzen ebetkaz, haino agaz igual itzi hau. Beragaz ikitotaz igual algun korte eta holan. Bai, haino agaz, bai. Ez naz konpontzen ondo, ez dakiz haitzik. Eskenik adibidez, Suban eta Ainoari eta... Suban bai, Suban egaz bai eroten naz ondo, baina Aino agaz, egon naz, zeu zer arraro. Ipini diatenean mesuan, naire mesua joko aurretik. Esan dut, koño, azkenan honek lortu da lurren telepona bialtzeko bidea. Qué tío, macho. Algo increíble, yo, vegetatu. Irabaztea abantegi kristona da. Ba, eta gure kasuan gehiago, eske daukagu jalu egiteko, gainera bi ez bat, bi. Bera aukeratziaren errua niri izen da, eta hemen hau horregatik.
Eta gero bera oso txarto sentitzen da. Oso txarto sentitzen da, ze ez dago oso gustura bez abentura honetan, bera ibe nabari paseako moduen buelti emoten hasillako egoera, baina txarrera. Eta bajo ikusten dut, ez dut ikusten lehenengo gunetako ilargi. Nik uste dut bikote moduen hartu doztela, ze nik egin dut, igual bikotea gara, nik egin dut ezkaini bikotea izatea. Eta orduen, eta ondora eramaten gara, ondo konpontzen gara. Ja, bueno, ez dakit, bai, nik uste dut nire erruagatik dagoela hemen. Gutxikin konformauko ga, así que txarra hau ezin ga egon, printzipioz. Ja. Segin berra dana, gora, konpontzera. Bale? Bale. Venga, atope, Bai. Eski gatzak entzea, tio. Bueno, dutxatu beha. Hoi txikatu eta berantxagoaz. Ja, gerokoak. Bueno, aunque sea. Bueno, jan zu erdi hau eta ni bestea jatematu. Vale, jan, otortik. Oso dago, Hostia. Bai. Ez? Oin momentuan hemen lau bikote gauzenez, bi pina hartu duguz, da erdibitu egin duguz eta bakoitzako pina erdia. Eta erabaki dugu pina eta zandia geroako guztien nola txartu bitean da ezin dan gorde. Eta orduan danok hola erabaki dugu, naiz da jakindak gaur baten bat juningo zala eta biler beste bat jungo ala. Nola Xabi eta Ilargi kanporatuta egongo diren gaur eta bihar suposatzen dugu, ezin dugula itxaron... Joder, kukaratxa, de los cojones. Bai. Ezin dugula itxaron beraiei jateko. Suposatzen dut dela egongo problemarik, ze. Ez que hor daude, nola jango dute. Bultatzen badira, 2 egun barru. Ekarri dozku zu pina. Pensaba que iba a sacar de bolsillo algo. Ez dut zu galdetu, a ver, zelan dingon gada hori Bai, eta ez dut zu esan ez ez? Jaten dauz. Eta ez dut zu esan ez ez, eurei ez dut zu saguri buruz? Ez, que disfruten. No flipas nada, no te creo. Es que nire cuando me sube, eta son una botella de algo de... Osa, ez ahi ez zuzeu zer? Ni ez nintzateke aserratuko. Osea, izango zen putada bat, baina eske hor nago. Orduan zer izango dut. Ez dut zu eskaini ez abez gutxako? En serio? No sé si no zinetzen. Que ratas. No? Bakite hemen gauzela. Danontzako zan. Gu ez dugu jaten ala. Nik ez dut euren kontra ez ebez. Ni bai. Pina urtetan Ondo eta gongo asko. esan pina oso bat jatia. Uste añeta pilo bat ganera pina. Niri be, pilo bat. Bai, Baina... Baina uzin ezeukan ja, pero jote guatxa. Kasu hau ez da ala izen, ze pinak mozteako ordun, zatile pixka... Bai, zatilek epeli bat haundile beste txikile zea eta esan dugu. Txotx. Atzea behira garrita esan, eskubitik azita bat, 2, 4, o 3, o lo que sea, eta hola xeban nahi dugu. Ez da kejaik egon. Hola, gauz hemen? Ez, behar goratuko ziren, venga, zati hau, Ilargi gatik. Zati hau, Xabi gatik. Hola goratuko ziren. Fuatza. Pena ematei nahi Xabi, Kristo. Dana behai pasatzen nahi zailo, dana. Notara ez da? Elero barriak biztuta, amaituko elero. Demora jote dira. Gora eta bera oso azkar. Así que bueno, baixo. Erdi, zure uneko unean zauz? Ez. Baina erdi bez. Nau eguneko... Egon nau apurbet, aserre eta frustraute, baina nau eguneko 80, no te creas. Nire gauzetan eguneko 80. Bi Ilargiren erdia jarraitzen dut orduan. Bai. Nik pentsatzen dut, edozin bikotea etxera jungo dela beraiekin oten badira galernak. Jo, nola ez salbatu Xabi? Ilargi igual, nola gaur egin du gaizki, igual da pixkat txarragoa, orduan
konbeni zaigu ilargi egotea, en plan tipo komodin bat bezala edola, eta Xabi jatorra delako edola, igual pentsatzen dute, orduan, bai, osea, gu jongo ginen etxera. Gertuenak igual salbatzeko izango ginateke guk, baina bino ere, baina hori, ahulak garelako, ordu. Es que no me encuentro bien, estoy mareada. Deko burue... Es que ez da marea haute, da como volada, o sea, como oída un poco. Eta sentitzen dut sukarra gora doala. Bai, no, nada. Vale. Apurbe komplikatu da, hemen deskantzatzea. Akurruka binaz beragana, baina alanda be. Ni ondo nago, lasai. Zerto zauzena zuza. Bai. Ni ondo nago. Terrinea. Holan gauzten bura guztiera, apurruka bete bat besteagaz. Ai, pobre. Labur, berriro. Beldurra somatzen dut hemen, Ni behintzat oso txarto pasatzen dut, osea... Ez zai asko gustatu hori. Bi aukera dituzue, arnastu edo lehertu. Es que, joder, konfidantza joan ari zait pikutara ja. Ez nago pikatuta. Ez kiztak eldik egoten ez da, eta hain, tia, egongo ala ezerte. Nio guk nola ez daukagu ezer ez galtzeko. Gertu, aurrera! Ai, Dios, pentsai. Ez que zaiatu unas negarrik ez egiten, tío. No, tío. Ai, la hostia. Laguntasuna bauelako jokuan, bai. Eurek oso argi dekiri euriak badoazela, baina nik ez dut ikusten nahi argi.